Orduan, eta gero ja apurbet gazte denporan, hasi zinen ja gero erromerire joaten, edo non egoten zan hemen erromeri edo nora joaten zinen? Erromerire egon zan lehenko busturin ekin junan, farra bat, hemengo Altamireko morroi bet. Gero hori akabazan, egon ziren ez da izan bat urtien, egon zan farrige, da egoten izena. Da hori akabazan mundekara, mundekara kuadrille guztiz, oinez juen, da nire etorri. Eta zer joaten zinen, neskak eta mutilek batera edo neskak bakarrik? Neskak bakarrik, neskak. Igual gero mutilekin etorri, Da ez, mundekara, jai guztizetara. Baina joan neskak, neska kuadrilla joaten Topaten izen gari zen, igual gu baina handizu hauek, urte bete dobi, baina dano bat enge. Dano kuadrilla itzela izaten izen gari zen. Baina gero guetara kasureko mutilekaz batera. Bebai, da bakarri bebai, da mutilekin bebai, segun zelan topaten izen gari zen mundekan kaizegaz, edo erromeziak abata.